I drove away before I knew what I had found. I left without remembering and left without a sound. I know. I stopped just past the corner and tried to clear. Alondiga Bilbao, gaur bat egin nahi du liburuaren eta egile eskubidearen nazioarteko egunaren ospakizunarekin. Hori dela eta pentsatu dugu herritarren artean banatzea pentsamendu hauek. Zer egileen pentsamenduak bebai hemen idatzita daude. Eta hortze daukagu bai Unamuno, bai Susan Sontag eta bai Gabriel Areztiren pentsamenduak banatzeko eta lotzeko nola literatura gure barnean oso sartuta dagoela.